Eibartara aitxa, da, estudizatzen daula serian Bitorixan, eukio ban fuera de eskondo izan. Ama Bitorixan bizizan. Gu familia ginen bastante buena posición, porque nire aitxitxa Kuban jaixo zan. Zaguala Grande, isla de Cuba. Da ziran, haren aitxata ama, basarritxarrak Kubara joan da. Etorri zan diruakin, abogaua izan. Nire aitxabe abogaua izan. Da, ni, ja nahi guztiok, eskolan peritaje merkantilin, eitzen, 3 urtean egon izan. En la Escuela de Comercio de Bilbao examinatzen izan. Da, gerria azti zanean, bola xen izan. Yo, el 17 de diciembre del 19. Laro, eta bedratzi, ontsa inditxute diciembrien. Porque Dano gaixo ginen, zarrena nazio de penalti. Da, Madridera joan ziren emotera, ez bakizu, cosas. Ni, ja, hil zana, berri zen jaixo ginen, porque médico bat zegoen de partos y eso en Durango, da gero gaztiena jaixo zan Bergaran, porque aitxa egon zan bede procurador en Bergara. Baina beti Ibarren bizi. Nire lagunak orduan esatezaren Ibarren barrixokuak, ez da? Gu bizi ginen errebalian. Da, gero zegoan erreka bat orduan, unta boita da ariatzia. Da, antzegoan kuadrilla bat, danerakuak. Bizimoro bastante txarra, ere baten eban, zera esaten moroan, Gernikara bialtuz ezten, gerria hasi baino lehena urte bete lehenao, estuizio bene baneitzen, da, amandriana. Estuizatzen, atrankazia barrankaz. Txa, unzeta, Gernikakua, de la Astra, zegoan gure haitxan arreba batekin eskonduta. Da, Gernikan bizizan, nire amandria joan zan Gernikara, eta gizaitzi joan zan, da bera aparte bizizan, da nire bialduz ezten arean. Bueno, ez dakiz, zezan, normala, diferentia bai, diferentia, ez da? Baina nik ez eban ikusi, nik launan ekasen, gainera beste bate, Rafa Iriondo, estremua, zeregu atletikoa, alkarrekin joan ginen eskolan. Nik Gernikan nahola, zera etorri zan, el levantamiento. Hartu neban, bi egunera ero, Ibarrera joaretzan. Ni Ibarren, ya, zegoan, en las Juventudes Socialistas. Da, ja, sartuta gehuazen liuetan. Asturiasko revoluzioa zanean, Ibarren egon ginen, azte betian ero, ocupado por nosotros, Guardia Zibilagane kuartelian sartuta, da, zera etorri zeran, ejertzitua zeretik, Bitorixatik. Egon zan, batzuk hilda, asko ez. Da, zelan, are sartu zirenean, arma bota zitzuen danak. Da, gu gaztia kuadrilea, dano, bardina ginean, da hartu ginen zen, gordin gintu zen zer baten. Zulo batein da, txabola bat zekaun, dantxe zer baten. Baina harrapa bintzezkoen. Harrapa bintzezkoen, Guardia Zibilak bat zezkoen, da ni orduan, beste 3 launokin ero bostekin, ayuntamentuan gabe guztian paretera behira. 14 urtekin. Handik al Tribunal de Menores. Baina haitxa abogazan da zautu zituen danak eta etxera behiratu zen, por menor da. Osea, hori asieria zazan. Txia ba, handi barik eta seria barik. Ibarren ambientian demasa zegoera, beti, Bakizu zepatzen zen. Ibarren ote ziren jalegu ero zegoanean, debanero serian, han abixia buitzen zen, bomberuen moruan telefonotik. Eta hau da, eta etortzen ziren, arte buen autobus bat, eta igual pistolekin dagoate ziren, sartzen ziren lio guztietara. Gero harek etortzen ziren ean, Untzago plazan, bankuan jartzen zen bat, da gu bueltan, da harek benetakuak eta harek kontatzen, da gu hau zabalik. Ja, demasa. Gu periodikoa saltzen debiltzen digean. Bueno, nire etxitxa liberala zan. Aitxa republikanua, da ni sozialistia. Asko aitxak eta, nirekin ez aitxa, baina aitxa ez asko zan. Kuadrilia danak. Kuadrileak 5 ziren gainera, gerran. Neun izan gaztienan, baina pare bat urte barruan danok.
Lehenengotik ambienti ikusteken duan zelan joate ziren Irunera eta Frentera eta da gu gaztean nintzen guardexak etxen itzuan, karabine bat emozezten, da Elorriagako zerian mugan, Bizkaikuan, antxe, etoz ziren kotxiak Donostia aldetik eta errestautako zaketzen. Lehenengo kontaktua hori. Bigarrena, zera zizanean batolioa, lehenengo unetik, antxe. Da, kuriosua gainera. Gaztiak, ez genduen ez zautzen ezer, zeintzuk esamia ziren da, hane, frailiak eta zera, monjak eta zerian, terreno batzuetan, jardinean. Zein teniente eta, fulano eta, bai ero ez da, hola seg. Ez da ez zera esan zen. Ez eban jenterik. La jenterik zerian, formo enbiazan, kompainia biero gitxigora, 250 hombres, Horlan hartu zituen gazteak, hainbeste. Bildura beti, el miedo de libre. Baina ez. Juan de Torritxa, porque kuartelak eta saltzen zuzinean zerian Donostian, Loiolakoak eta Eibartarrak mordua ziren. Porque Eibar zan, Mondragokin da zerian focos importantísimos de. Industria zegoenekuan da, langilea beba zegoen da, autobusetan da zerian, rekizaun zituen autobusak eta bueno, edadiak inikeko ez dutxuan hainbeste konturatzen. Baina ikuste genduan, zegoan, gero handik etortze zirenak historia bakotxak egin da. Porque Eibartar bateri harrapauzetzen, da hotel baten zegoen, Maria Kristinan sartuta nazionala, bueno, zerian balkoia eta bainen hori akordatzera. Egizan ero ez dakit. Hau ezabalik. Martin Querido, gure kalian bizizan da, zauna. Karakterrata. Sufriru itxeban asko. Hare hiltze zanean jentia sufriru itxebana. Bera etezan kulpabliat. Bala hona isa, hara momenturako. Hiltzan, bertan, gerran. Ezaten dut karabina batekin zerian, da gero fusila. Han dano sartze ginen, ez ekizik nora ze ginen, sartu ze ginen da. Uniformia buzua eta, zera. Takuak eurak emoten zizkoen, da gero txamarra bape bai. Da, zakago. Uniformia moruan, gero korreia eta, zera. Hil zar batzuk. Porque ez buena, guria zan frantziesa, baina antikoa, ja. Ez balio. Da zelan ez genduen eukio lan enfrentamentu ondirikan, Eibarren, tranquil. Baina handik urten ginoanean, mozizkoen esperientziari pez, aintzaileri pez, zebez. Hasieran anai bisok, da gainera eskuadra bat, alkarregin ginen, pelotoi baten. Anaia mobilizio behanean berankintia, abe bai. Hala, unik 15 ekanean, urte, 14 hilabete ni baino gitxea. 14 ginen, da, kabo batekin da bisok. Baten eguan, txikisa. Artilerixiak, kainonazu da, joeban alde batean, 3 launero garbitzu zuen, da niri eskonburuak eta tapauzesten, da eridia eta hanki apurtuta, eta niri anaiak etaraz estanea, gazteak. Ez, hospital militar. Gero Bilbora zertu zanean Santanderrera, ospitxaldera. Santanderretik Gijonera. Gijondik onjokan barrio Santanderrera. Ego ziren 2 atake. Lera hil zanean itxuria goia zela tirua. Hemen zegoen Gernika, hemen deban ezan. Ni erirutan egola. Bilbo hartu ebenia, ja. Hartu eban hemen Italia honekin kamio baten, joan zan Bilbora. Haren alian doiala, Eibartar batek, lagun batek, esazetzan, uste, esazetzana. Pues a ver, mi hijo, pues ha muerto el otro. Pentsaizu, ama batek,